Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, gaurko honetan Boiroko banderak jokoan eta hementxe gara Cabo da Cruzeko kaian. Egia zen, joan zen urtekoa gogoan baldin baduzue, ez du inolako itxurarik orduan gertatutakoarekin. Suspenditzeko sorian izan zen orduan estropada, belainoaren eraginez gaur egun argia, urdina, itxasarrau bare, ez dago inolako kejarik eta batioen eguna izan daiteke. Gogoratu nola ditugun sailkapenak, liderak 5 puntuko errentarekin, bai Arraun Lagunak Euskotren Ligan eta baita ere Urdai bai Euskolabel Ligan. Ea zer dioen Ibon Gaztañazpi jaunak. Egunon Ibon? Baita zure ere, Mikel. Benetan ona, gaur hemen aurkitu duguna. Zoragarria, zoragarria batetik pasaden urtearekin alderatutak gaur ikusteko moduan gaudelako. Mikel ongi izan duzun moduan osta salbatu zen pasaden urteko estropada, eta bestetik hau aizelekua da, aizeleku onditakoa gainera, eta gaur ez dirudi aizeak horrelako iragarpenaren arabera horrelako ekarrialdirik egingo duenik, eta esango nuke hemen Galizian eta egoteko estropada eremu nahiko noblea, horrela bataiatuko nuke. Aipatu duzu, Mikel, nola 5 puntu, 2 ligetan, lehenbizikoak bigarrenari, Zierbena ere kontuan hartu behar dugu, atzo bandera 9 puntuan daude Euskolabel Ligako 3 ontziak, eta iruditzen zait ligari begira batez ere, bai Arraun Lagunakek eta Urdai baik, ongi bideratua bai, margena ere badute, baina orain gakoa hankasartzerik ez egitea. Hori da, errez eta betikoa da, asmatu egin behar da gero uretan. Uretan izango dira kirolariak eta haiekin dugu, beti bezala, Iritzi Bila, gure lankidea den Eritz Hernandez. Egunon Eritz, zer moduz, aurrera? Egunon lankideok, egunon ETBko ikuslei ere, hemen gara entrenatzaile eta arraunlari artean beti bezala, eta gogotxu aipatu duzu, aurreko urtean hemen sekulako behelaino izan zen dutela, gaur egun argia, egun ederra arraunean egiteko, eta ez dago inungo aitzakiarik. Ligak atzo beste eraberritasun bat, beste piztasun bat hartu zuten, 5 puntuko abantaila bai Euskolabel zein Euskotren Ligan, eta Zierbena, Galizian zerbait berezia du Bizkaiko taldeak, eta ea, agian gaur ere 3. bandera hori lortu dezake berriro hemen Boiroko uretan. Guk hemen protagonistekin izan gera, bai entrenatzaile zein arraunlariekin, gaurko eguna nola ikusten duten jakiteko, eta ligak nola ikusten dituzten jakiteko jakina. Atzo, ez dakit zer gertatu zen, ez dakit dagoeneko burua kontxan duzuen, baina, etzen zuen estropadarik onena izan. Egia da, Galizira gogo asko kengen zela, etzan gure eguenik onena izan, baina, arraunkera idagokionez berez ez ginean disgustua jun, orduan, horrek txokatu zegoen pixkat, baina gaur berriz dana matatako ga. Entrenatzailearekin ikusi zaitut gaurko egoera komentatzen, ez dakit ze tankera hartzen diozu? Gu beti aize pixka gehiago nahi bizate dugulatuak, bai, hemen bagenekin olatuak etzen laukiko, eta goizen etore gainan ere aize gutxi markatzezun. Alde honengo dut, eta bertzen. Horre, txaleko horretan hori pixkat baduzu, horiokoak zuen, mesederen bat ere espero dute, ez dakit, zuen gatik ez da izango, ez? Ez hemen bakoitza bera jungo gara eta bernolatatzen. Zorionak egintena izeten demoraldirako eta sorte hon. Eskerrik asko. Hau, inoketzun esan, errezi izango zanik, atzo, lehen luzean Donostiarra aurretik, ez da urduri egon altzen entrenatzaile hau. Urduri beti gotizea, salidatik, bizitzatek, azkenean poza hoidek. Urduri gotea, errakatu baionen gauzak azkei dugela, orduan, ondo ziztek eta, borroko horren gozela, eta gaur beste lehi bat hola izango dela, eta, urduritasuna beti dago, bizi gaudelakoz, bezala oso triste apalengo ginen eta notizizarra izango zen gudezako. Ez dakit zetan kerartzen diozunik, dena oso lasaia dago, badirudi batioek gaur, bere garrantzi izango dutela, ez dakit, nola antolatu duzu gaurko estropa dau? Bai, batioen indarra da, ez nuzera azkenean estropa indarreko izango dela, aizi ez domaten pixkat horri da, pero ez domaten garrantzia hundi izango dunia, kaletan zose korrientia betiengo da alde bat bestea, kusko duguan pixat erantzatu duen, eta tokatu da hori, eta uste laia gaurku ere oso gogorra izango dela, eta Donostia ez baina Tolosa horrengo dela, eta hori jore horrengo dela, eta gure bai ez, atzore oso ondo lehetu genuen, eta guztara nago ez da intako lanarekin, badako koltsoi txikillo edakagula, eta hortik ez dut iratu behar, baizik bentak atera ezi, eta ni uste regata hona egiten nahi gara, eta hortan seitza balemago, gota gertu dakagu.
Galiziakin ez da kolekzio berezia duzue, ez da agian gaur 3. bandera ikusiko du? Bueno, ez dakit, espero behintzat bai, baina hori dinozunez, bi estropadetan oso ondo sentsazionekin joan da, trapoa guretzat, eta gaur, gustora joateko asmoarekin. Bai, banderen leian zenbiltzaten estropada, eta atzo azkenean zuen momentu heldu zen, ez dakit ligan, Hondarribiari puntuak kendu 2. posturako, eta Kontxarako ere, badirudi ongi heltzen zaretela. Bueno, sasoi honean gaudela bagenekien, entreno onak egiten eta aprobetxatzen, eta azkenean bagenekien abustura ondo heltzearekin saria hurbil euki genezakela, eta batzor bertan euki genuen, eta guretzat. Orain inok ikusten ez gaitu dela, ez dakit Kontxa buruan aldago talde honetan? Buruan beti dago, helburu handiak argi dago, baina presioa ez dugunez jarri nahi gure gain, gustora disfrutatu eta gauzak ondo eginda nik uste dut gerra pixkat emango gula. Zorionak eta gaurkoan. Bai, eskerrik asko. Iker, atzo bolada ona eten zan, 3. gainera ez dakit nola zaudete? Ondo. Bermeok urten bidea estopada guztitara irabaztera. Baina deportiden dan irabaztide oso gatsa da. Orduen ez tozun irabazten egin barra duzune da, 2. Da 2. ez da nien, 3. Batxo 3. egin genuen, liga ondino, ordako koltsoitxo txikitsu bet, eta gaur beste estropada bata. Beste eszenario bat, aldaketak ingo dotez, eta gaur nik uste dute beste urde behar ikusiko dugule. Bai, atzo 3. geratu zineten, baina zuen arrela horian lasaitasun aurpegiak zeuden, agian koltsoi horrek laguntzen du, ezta? Ba, jala da. 3. geratutide niretzako ez da esan txarra, bai oso atxarik, 13 segundo tarte handi egira bakoten taldeatzako, eta horregatik nahi apruet eskatuta mala letxien, baina hau esan dutxutena, deporti da, eta mala letxi dauen bitxartien hori nahi dagoesan gauzek biziri dauzela. Orduan gaur nahi izango dugu ostabe buelta motie atxoko emaitzari, baina bakigu, gatxe izango dela, zirbena atxitik aurrera dator, Hondarribi hor dau, baina nik uste liderra bermeo dela eta gaur erakutsiko dugule. Bai, gaurko egunari begiratuta, dena oso lasai dago, badirudi batioek garrantzi izango dutela gaurko egunean, ez dakit nola zetan kerartzen diozu egunari? Nik uste dute aiza apurueta asko dela, eta estropada ere mue oso gogorra jarriko dela. Eta gano, atxoko esfortzu batzuk pagatu egingo dabe, eta kale sozketan nik uste dute, ez dagoela itxakirik, bai istriborrean eta bai borrean, batak zirbena eta beste aldemanean Hondarribi izango dugu, orduen gaur irakutsiko da, nor izango dan fuertena, eta ez dago inolako itxakirik kaleetan. Sorte hon. Ba, eskerrik asko. Zabala jaunaren hitzakiri gabe. Bueno, aztertuko dugu hori. Orain albistea, Euskotren Liga dugu Rian Xeira bandera hemen jokoan, eta Ibon Tirango ordezkaritza aurkeztu digute Galiziako Telebistako lankidek. Bai, bi arraunlari, atzo jokatu ez zutenak, Sofia Freire eta Maria Rodríguez, 4. tosta, baina tosta dantza, handia honek erakusten du askotan, bi arraunlari sartzeko, egokitu behar izaten dutela, entrenatzaileek beraien eskifaiat hori egin du, eta bi serio diok. Bueno, Galiziako beste ontzia dugu orain iruditan, eta, aipagarria, Estela Kalo berriz patroelanetan, eta beste 3 aldaketare bai. Hori da, Estela Kalo gaur arraun luzearekin, estriborrean, Laura Plazez espaldan, bostetik Tania Leston, eta hor espaldan berriz, Maria Isabel Otero. Irudietan duzue, Cabo da Cruzeko kaia, ikaragarria, ontzien 185 bateetan ibiltzen da, muskulu aztegi horietan. Eta, goazen orain, Hondarribiako eskifaiarik. Aldaketa bakarra, Mikel, Iker Cortesek atzoain ongi funtzionatu zuen taldearekin alderatuta, konparatuta, Maider Peñalba baborra espaldan, eta beste behin, hau, askotan egiten du Cortesek jokaldi hau, jasone Michelena aurrekalari lanetan. Eta aurrez Ibaikari dagokionez Mendizabal jaunak, entenatzaileak Galiziako patroia kokatu du gaur, txopan Natalia Tubio, eta hortik aurrera mugimendu desente baita ere. Guztientzat, estropadak asteburuan baborrean gaur Magi Intxausti, Uxue Rodríguez eta Nora Urbe, eta estriborrean Intz Larrañaga espaldan, da 3. tostan Amaiur Gartzia horretarako, Laia Urreta Bizkara,
banda zaldatu. Hemen zelkapena, Arraun Lagunak lidertzan, orain 5 puntu ditu, lehen toki horretan Orioren aurretik, 2 dira, 4 estropada irabazita, 3. Donostiarra 57 punturekin, Tolosaldea 55ekin. Eta hauek horrezko txandan izango ditugu. Orain, lehen txandan arituko direnen artean, Hondarribia da indartsuena, 53 puntu, Ibaikak 29, Kabok 21, Tiranek 13, eta atzo lehenengo aldiz, Tiranek aurre hartu zion Cabo da Cruzi, hauek Ziaboga burutzerakoan gora behira izan zuten, eta trabatuta geratu ziren. Eta Erne, semafora gorri, bai, berdea, hasi da beraz estropada. Euskotren ligako 12. jardunaldia, gaurkoaren ostean Zarauzko 2 estropada geratuko dira hurrengo asteburuan, eta horrekin amaituko da aurtengo Euskotren liga. Eta momentuz haizeak ez du aparteko indarrik, 5 kilometro, 6 kilometro orduko, estropada eremua ondo, garbi, ez dago inolako aitzakiarik, Ibon. Eta gu ere ikusteko moduan, Atzo eguzkizaleak bai, baina egun Petratxo arratsaldea mantzego. Kontua da, zaleek ez jakitea, zer gertatzen den, da. eta gure ikusentzulek estropada gustura jarritzeko modua izatea. Horre balio du, eta horretan alegintzen gara, baina orain esan dezakegu, benetan petrala izan zela guretzat atzoko jarduna. Hori da. Hor, Mikel, itxasadarra hau, Arousako hau hemen Rias Baixatetako handiena da, eta begira, Arraunerako giro leuna dago, kanpokate horretan. Halaxe da. Goitzeko aurrenengo ordutik zegoen horrela, eta ez du ematen haizeak ufadatxore bat izango da tarteka, baina ez du ematen indar handiarekin joko duenik. Bueno, Ibaika aurretik kokatu da. Eta Kabo oso bizi, berrogeita bat paladan oraindik oso gogor jodute. Gogoa bai, Kabok zerbait ona itxura honeko egiteko hemen, da bueno, bestetikan komentatu genuen zer datorren nahientzat, datorren asteartean badutela hemen nolabait Galiziako iparralde honetan dauden arraunek arte guztiek, beste itzordu bat, Koruñako txapelketan nolabait jokatuko da, eta batipator gizonezkoen lehian Aresen nolabait partaidetza eta zuzenien aritzea eta ikustea 4 segunduko errentarekin nagusitu zela Cabo da Cruz Galiziako txapelketan, horrek ematen dio orain probintzia mailako lehia horretan, lurralde lehian baita ere gatza, eta gero playoffari begirare ondorioak ateratzeko, non dagoen Ares. Bueno, hori dena, eta emakumentzat ere bai, jakina hor asko izango da jokoan, kontua da, ligako nagusia den txapela hegoaldekoa da, eta ez dela lehiaketa horretan izango, eta beraz, pentsa daiteke favorito garbia Cabo izango dela. Estropada, Mikel, gogora dezagun, 3 ziago eta 4 luzetara. Alaxe da. Galizian txapelketa ofizialak horrela egiten dira. No, Ibaika, Bai, eusten, metroak aurrera, eta ala eta guztiz ere, bueno, hortxe da, Tiran, 8 segunduko galerarekin, eta Cabo Hondarribiarekin lehian. Koiti nola ikusten den, olatuzka batetik bestera, hemen alakoak itxasadarra hauetan, leku bihurriak dira, korronte eta aizelekuak dira, gainera gaur estabila izan dira, baina aizeleko handiak dira. Kaboko neskak talde nahiko gaztea, baina bueno, astero pixka bat moldatzen ari dena oraindik, eta entrenamentutarako dirudienez hauek egiten dute alegin jatanak elkarrekin joateko gero Euskal Herrira, estropada gehienak handirelako, eta horrek suposatzen omen die astean zehar utxune asko. Kirolari danak noski hauek ez dira hemendik bizi, eta bakoitza bere lana eta bere goraberak, eta bai, esan zidan entrenatzaileak aste honetan 3-4 entrenamentutan bera jardun dala arraunean osatzeko, traineruko tosta danak behar bezala betetzen. Egira, traineru denak estriborrea, denak, 4-4, hori ez da kasualitatea. Ibaika eusten ari da, baina Hondarribia poliki-poliki, hasiera honegia ez dute egin Hondarribiarrek, baina hortxe dira jadanik lehiarako pronto. Beni Silbak aipatu dugu, Mikel, hemen kanal nagusia, lehenbiziko eta bigarren kaleetan dagoela. Eta gero Patxi frantzesekin ere bi hitz egin ditut hori esek, eta esan dit, tiratzen duena
kanpora bezala, tiratzen duela. Horagintarien eta gonbidatuen ontziak, Ziaboga ostean, kontatuko dizuet bitxikiri bat. Eta momentuz, kabo asko hurbildu da, aurreko toki horietara. Erori gabe ari da, hor lehian, ikusten dugu, pixka bat, ontzierdi bat galduta, baina hor dira. Hondarribia ere sartzen, Bai. 2 segundoko atzerapenarekin. Atzetik aurrera hor dator. 100 metro, pasatxo, balizetara iristeko. Ziaboga bakarra gogoratu. Eta ea. Ibaika estropadaren buruan lehen kaletik eta estropadaren moaren beste ertzetik Hondarribia segundu bakar baten. Eta orain guztiek estriborrera egin dutenez metro gehiago egin beharko dituzte. Hondarribia Ibaika aurretik, Ibaika. Ibaikarentzat 5 eta 27, bigarren Hondarribia, 5 eta 28 hartu diote ama Guadalupekoari, Kabori 5 eta 31 eta orain dator Tiran. Hor da, Rulio, Arrauna giez egin dior. Laura Pardo. Bai, 5 eta 43. Babor espaldan aritu zen atzo. Eta orain begira, atera ezin, zuzendu ezin, Irene del Rio patroiak. Bueno, gertatzen direnak. Gaur ez da izango olatu bat etorri delako, baina... Beno, atzo aipatu genuen, urtea dara magula. Legia, bai. Ziabogetan Gora bera asko, ari gara sumatzen aurten. Gora beratxua. Bueno, aizeu fada txiki bat orantxa amarretik gora, Begira, kilometro patroia, Ibaikako patroia, hortxe, makur eginda. Eta Ibaikak Ziabogan segundo bat Hondarribiari, orain 2. Hemen ari gara ikusten Ibaikakoen maniobra. Taliatu bio gaur, patroi? Bai, eta ontzi bateko errenta, Ibaikak. Bai, txanda kontrolpean du, une honetan. Bueno, eta esan dizuet, gaur Hondarribiko 2 sale berezi, topatu ditugu hor kai aldean, González anaiak, Salbotxo eta Inazio, eta posik, jardu nahi zaiekin berriketan, benetan, gauza harrigarria kontatu izkiate. 2 bakarrik botako ditu. Bata, Salbortxo, pez pasarrean etorri omen da, motos, Hondarribitik, Boirora, pentsa. Zer den? Bueno, Gazta, eta pazientzia, eta zaletasuna, eta sasoia, baikidariak eta motoak ere, bai. Eta ondo prestatutako motorra, hori esan behar nizun, hori alde batetik. Eta geho kontatu didate beste, hauek goi mailako arraunlariak izan dira, Hondarribiako historikoa dira. Eta gaur mengo klubak gonbidatuta, haien babeslekin eta haiek ere, txartelarekin posposi joan dira, estropada kabokoen ontzitik jarraitu bertzutera esan didate. Eta anedota hau ikaragarria iruditu zaitu. Joan omen ziren behin bi anaiak Oriora arraunak enkargatuta eta arraunen bila. Hartu 6 arraun, zartu 2 motorrean, eta bizkarrean hartu bezpazarrean 6 arraunak, eta joan omen ziren bide zarretik, pentsatzen du jakina, orduan autopistarik etzen izango noski, eta joan omen ziren Hondarribiko amuteraino, arraunak hartuta. Zer iruditzen zaizu, Ibon? Harrigarria. Ikusen zuleok beste garai batzu ziren, beste garai batzuk, beste gure kasta arraunlare hauek beste genero batekin egindakoak, eta bueno. Agur bero bat. Gaur beste isuna izango lukete, Mikel. Hombre. Bai, horixe. Ibaika badoa, Bai, 4 segundoko koskarrago batera. Eta kabo alderantziz, gainean du, Hondarribiak, segundutxo bat. Kaboren kalean, iruditu zait Miren Garmendiak, kale bat estriborrera mandiola, ama Guadalupekoari. Oso maila honean, gaur Cabo da Cruz. Behar bada Javi Lagok planteatuko zuen test bat baita ere, kontxari begira, eta esateko ea non gauden, eta guazen den ematera, eta etxean beti zaleen aurrean. Eta gaur ere zale
talde ederra dago hemen, estropada bertatik bertara jarraitzen. 4 metro, oraintxe begira. Iruditzen Bai. Miren Garmendia zuzentzen ari dela, epaile ikusiko nuke gustura. Orain ari da Garmendia zuzentzen. 4 segundo. Errenta polita, bandera Ibaika. hartuta. Bandera hori eskuan hartu du. Bandera eskua darama. Bai. 3 metro. Ibaika izango da txanda honetan azkarrena. Bere lehen kale horretatik dator lanean. Eta Hondarribia eta Kaboren artean burruka bigarren postua lortzeko gara. Kabo oso lehiakor bat ikusten ari gara Ibon. Baina iruditzen zait eutxiko diola, Bai, hala ematen du. Hondarribiak. Hala ematen du. Horrentxe gora Kabo. Ibaika aurretik. Azken 160 metroak hor dituzte. Mantendu egingo dira posizioak, Hondarribiak ere bigarren postuari eutxi egingo dio, lehia honetan. Gogoratu, Rian Xeira banderaren 4. edizioa dugula jokoan, eta hau lehen txanda da. Hemen Ibaika lehen postuan, ontzi bat garbi, Hondarribia estutzen, baina nagusi Ongi Ibaika. Errenteriarra. Ibaika, 10:50, Hondarribia, Hondarribia, ontzi bat Kabori, Kabo. Atzetik dator tiran oraindik 10:50. Ibaikari hartutako denbora, Hondarribiak 10:55, 4 segundoko koska izan da hor, eta Kabok 10:18, 6 segundoko atzerapenarekin. Nola ari diren ospatzen, behartzuten, errenteriakoek, horlako zerbait. Estropa gaun bat. Natalia Tubio, patroia, bere taldekide guztiak txalotzen. Hemen da orain tiran, tiran. 16 segundoko atzerapenarekin. Moainako entzat, 11 minutu eta 28 segundo. Ibaikak beraz, markatu du gaur erreferentzia. Urrengo txandari begira, iragarkientzat tartetxo bat eta berehala ligako 4 indartsuenak, Orio Arraunlagunak, Donostiarra eta Tolosaldea, atzoko zerkapenaren ordenean, horrela izango ditugu ontziak, Rian Xeira banderaren bila. Orantxe arte. Agur terdi berriz, ikusentzule zareten guztioi, Galiziatik Cabo da Cruzen gara, eta emakumentza Rian Xeira bandera jokoan, lehen txandan azkarrena, Errenteriako Ibaika izan da, 10:51 haien denbora, eta Hondarribiak gero, 4 segundora bigarren, Cabo, etxeko trainerua 6 eta tiran 16. Eta Tameron anderearekin dugu, Eritza Hernandez aurrera. Bai, alaxe da gurekin dugu Maika Tameron, Errenteriarren ordezkaria, malkoak oraintxe, lehortzen, benetan berezia, asko borrokatutako garaipena da hau. Bai, kostata, daramagu temporada osoa hor borrokatzen, Bilbon iaia hor erori zen, baina ezen eroritan da, eta gaur bai, eta zaporea banderana guretzat oraintxe bertan hori zen gure objektiboa, tanda irabaztea, eta eramate alegria bat neskak hori merezi dutela. Kriston esforza egiten ari dira, bere lehenengo temporada gehienak liga eskurenen, eta hori, niretzat oso ondo, eta beak oso pozi daude, eta afizio pila bat etorri da, Errenteriko jendia, eta dena itza, bitu, etxetik urruti, baina pozik. Bai, azkenean lehenengo txandau normalean demoraldian Hondarribiak irabazten zuen, Hondarribiak zuek hor beti borrokan, azkenean heldu da hemen Galizian, afizio egiteko garaipena. Bai, kristona, izan da superpolitxa, ez dakit jendeak ikusi
ikusiko zuen telebista, baina hemen kriston giroa dago, kriston eguraldia eta estropada oso polita izan da. Bueno, momentuz lidertzan, eta ea agian zerbait gertatu daiteke eta bandera aipatu duzu, baina bueno, oso zaila dago, baina bueno, amets egin daiteke oraindik. Bai, oso zaila dago, baina bueno, hori, zaporea horrekin guretzat, jazta. Gero ja, gerokoak. Bale, Maika, disfrutatuta zorionak. Mila esker zuei. Pozik errenteriarrak, ez da gutxiagorako, bakoitzak bere helburua jartzen ditu eta helburu horietako bat bete dute. Eta, bueno, estropada eremu garrantzitsu batean, Galiziako gaur egun elkarterik handiena hauxe da, Galiziako txapeldun emakume eta gizonen mailan, eta goian dago, eta ona etorri eta horrelako txanda bat irabaztea, baliotsua da. Ospatu irala egin dute, Bai. Eta esan du berak, eta honek berak esan du, bandera balitz bezala, ospatu dutela. Bueno, barruko kontuak ere ez dakizigu, eta asko sufritzen ari direla, alegin handia egiten dutela, eta alaxe da. Eta alde horretatik, emango die, eta tornari begira, bultzada eder bat. Bueno, gogoratu, hau Arousa itxasarra dela, itxasadar honek markatzen du nolabait muga Galiziako hegoaldea eta iparraldea banatzeko, eta esan beharrik ez dago, hemen arrantzak ze garrantzia duen, baina batipat herri honetan muskulu aztegietan dute iturri nagusi bezala eta nola lana. Nola, goizean goiz oraindik egun sentian, ikusten dira jadanikan ontziak ari direla lanean, eta bai, izugarria, eta kaian ontzi asko. Hori da. Bai, 80 bat nintzat, bai. Bai, nik esango nuke, Mikel, hemen uartea, Arousako uartearekin batera behar bada hori da, hemen inguruko kai muskuluzale handiena nahi bat da, gero boiro ere hor puntaren puntan dagoela. Cabo da Cruz, eta arrantza aipatuta, beno, hemen esan gabe doa, aipatu dugu muskuluena, benetan deigarria egiten zain ere, hemen Riaz Baixazetako portu hauetan eta otarrak ikusten dira, han Euskal Herrian eta galaraziak daude, hemen ez, hori batetik egiten zait ikusgarria eta bestetik, bertako arraindegietara joan, eta zenbat arrain espezie ikusten dira. Harrigarria, han... Guretzat oizkoak ez direnak. Oikoak ez direnak. Bueno, Ibaikakoen posa ikusi dugu, eta oraintxe epaileek dei egin eta zintzo datoz bigarren txandako kirolariak. Lehen kaletik Tolosalde arituko da, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik atzoko garailea Orio, eta laugarrenetik liderra Donostia Arraun Lagunak. Goazen aurkezpenekin ibon, lehenengoz Tolosarrak. Lestaio, patroi, beraz amondarain gaur zera, lehorrean, eta gainera Naroa Bezerril eta Naroa Leonet, estribortik sartu dira, eta Malen Eskitxabel, babor espaldan, aldaketa asko, Tolosaldea urte bikaina egiten ari den, kuadrilla. Bigarrenetik berriz, Donostiarra. Hori da, eta Donostiarrak, bueno, Barrufo Urtiz bere aldaketa gutxi egiten ari da, urte osoan gaur bi Maialen Alkorta, bosgarren tosta baborrean, eta bosgarrenean estriborrean, Irene Iguain. Orion berriz, aldaketa gehiago, baborrean sartu direnak, Nagore Urtapileta, Maialen Aizpuru, eta Oiane Iraola. Estriborrean, Mati Alkain. Oubina ekarri du laugarren tostara. Eta hemen berriz Etxabek ere bai, Pescador besteak beste barrura heli, eta hankekoa, nobedadea, kontranketik hankekora pasadu Luzia Kanal. Hori da, beraz gaur Suban Euribarrenak atxeden, horrean Luzia Kanal eta Elisabet Pescador, eta estriborrean Alejandra Rios eta Naikari Azkue sartu dira, biak ere treneruaren rankaldea. Bueno, ontziak ari dira prestatzen, estatxa laburxiagoa edo, behar bada bigarren kalean Donostiarrak eta hirugarrengoan Oriok. Bai. Mikel, nahikoa onbera izan zara, laburxiagoa, lehenbizikotik bigarrenera erdia esango nuke. Bai, metro bat behintzat bai, izango da. Baina arraun dago, branka pixkat aurreti duela. Hori horrena ere, motzago. Bai. Hemen txekusten dugu epailea lehorretik eta emandako agindua entzun dut, bat eta lau ziatzeko agindua biei. Eta arazoa betiko izango da.
Alegia, txikota, baliza azpian kateatuta edo hortxe. Tolosaldea ongi kokatu da, Arraun Lagunak egin beharko du orain. Ari dira ziatzen. Bueno, oraintxe bandera ba. Irtearako prest dira. Lehenbaile motatzen duen. Semaforoa, keinukari, gorri, bai, berdea, ona, garbia. Tolosaldea, oso azkarratera da. Ea ba. Atzo gazte guztiak zartuta eta oso posik zegoen Erostarbe jauna Ramon, Tolosaldeakoen prestatzailea, lan bikain egiten ari dena, eta hori bai esan dit, itxaso pixka bak eixiago ba, hartuko genuke. Zenek esan behar zuen, Tolosaldea, barruko Arraun elkarte bat, tradizio handikoa, itxaso ezke. Urte oso ona ari da egiten, Horrendik banderaren saria ez du izan, Tolosak, baina lan ona eta emaitzak ere bai. Orio eta Arraun Lagunak, branka aurretik zartu nahian, ligako bi indartsuenak. Etxabe jauna etzegoen posik, atzo taldeak hasieratik konzentrazio gehiago eta alegin berezi egin bertzuela, eta Oriok egin zuen, da gero hori zukutu eta bandera eraman zuen, Moainako lehian, ea orain. Orio eta Arraun eta Donostiarra ere hortxe da, segundu bakar batera. Oso irteera orekatua eta polita. Ibaik atera da oso ongi, lehenbiziko kale horretatik. Bai, baina, konparaketa egiten badugu orain, Arraun Lagunak eta Orio, Ibaika baino 4 segundu bizkorrago doaz. Bandera non dagoen beraz, ez dago zalantzari Mikel. Urte osoan ikusi dugunaren gatik, eta hemen gora berarik izan ez duelako. Koska handia dago txanda batetik bestera, handia. Hor begira, lehenbiziko txandan estriborrera eraman ditu dena. Edo joan dira. Horain momentuz, laurak kaleari eutxiz. Tolosaldeak ontzi bateko atzerapena badu, baina hor dira, lehen kaletik, eta besteak pare-parean. Arraun Lagunak bizi, 37 paladan Arraun. Orio ere, orain txe, 36 paladan Orio. Segundo txobat markatu digu GPS-ak Arraunen alde, baina hori hortxe da, orain berriro oreka dago. Ta Donostiarra ere gain gainean. Uriok estropada irabazi duenean, normalki lehenbiziko luzean errentatuta, bai jauna. Donostiarra. Bai, entrenatzaileek ere gero rotazioak eta askotan esaten dugu, baina ulertu behar da. Euskal Herritik Galiziara etorri eta estropadarik gabe bueltatzea gogorra izaten da. Oso gogorra. Neronek ikusi dut kirolari bat onuntzan etorrela, entrenatzaileak korrika egiten edo bidalita eta bi kotxeen artean eserita eta negar malkotan, ari zen. Atera kontuan. Negar malkotan. Gogorra da, eta kirolariaren larruan jarri beharra dago, eta entrenatzailearenean ere bai, entrenatzaileak hori badaki, eta hala ere, erabaki du, estimatzen duen, eta bere lana baloratzen duen arraunari bat, kanpoan ustea zergatik, lehen etxi duelako, bere ustez taldearen errendimendu hobea. Interesak, eta bar, ez? Ez da erresa, hori dena kudeatzea, eta burua uste asko entrenatzaile guztientzat. Donostiarra irean, Donostiarrak momentu ederra du hause ba. Eta ospalaterdian luzea Arraun Lagunak eta Orio gainditu egin ditu Donostiarrak, kanpoko balizetara 300 metro falta dira. Tolosaldea ere eusten ari da. Pentsa ezazue, Tolosaldea orain 5 segundotara da, eta lehen txanda irabazi duen Ibaika baino 11 segundo bizkorrago zen estropada puntu hontan. Hau da, balizetara hurbildu aurretik. Gero azkarrago etorriko dira bigarren luzean, orain lehenbizikoan baino. Urakora baitator.
bai, 3:25 izango da, itsasgora, eta orokorrean esan dezakegu, marea erdian jokatuko dela gaur hemen bai emakume eta gizonen lehia. Gizonezkoen azken txanda, ba bueno, ja pixka bat batzak aldatuta. Bai. Bueno, Donostiako bi traineruak ematen du, helduko direla errenta txiki batekin maniobrara. Menarron lagunak. Bai, maniobra benetan garrantzitsua izango da gaurkoa. Horrelako oreka izanik. Horrela itzol arte, belartzi ere. Donostiararen branka aurretik, baina Arraun ere hortxe da. Orio 3 segundora. Sartzen Donostiarra aurretik, ateratzen. Ateratzen ere bai. Gutxiaitik, baina segundo bat markatu dute. Donostiarra 5-0-7, Arraun lagunak 5-0-8, Orio 5-10, Tolosaldea 5 eta 13. Ibeika baino 14 bizkorrago Tolosakoak. Donostiarra estropadaren buruan. Arraun lagunak, Donostiako beste Arraun elkartea, segundu bakar batera maniobra ostean ere. Eta Orio 3. Eta ligako lehiari begira, orain ere 5 puntuko altxorrarekin, oso ongi bideratu Arraun lagunakek, gaur beste bat, erantziko balio edo bi, ia egina izango luke. Etorri bezala joango dira, bi estropadaren faltan. Baina, hau, oraindik zabali dago. Hor da Orio. Adeta Agirre patruelanetan, gora dezagun, patroien zerkapenean Garmendiak 51 puntu dituela, Nerea Perezek 50, eta Nadeta Agirrek 59. Gero Astudillo da 57rekin. Euskal Irrati Telebistaren saria dute hor jokoan. Begira, denak estriborrera, Donostiarra, Orio eta Arraun lagunak. Tolosak bakarrik eusten dio bere kaleari. Oriok 4. segundutxoa ere galdu du. Eta Donostiarrak orain 2. segundoa Arraun lagunaki, momentu ona hau Rufo Urtiz bereak prestatutako eskifaiarentzat. 2 garaipen dituzte orain artean, gaur irabaziz gero, 3. izango litzateke. Beraz, Arraun lagunak eta Orio laukin leudeke, bai. Eta Donostiarra 3rekin. Gaur irabaziz gero, orain aurreti dira. Beste segundo bat ere sartu dio, Donostiarrak bai. Arraun lagunaki. Nerea Perez makur egin da, ikusi dugu. Denak alkarren gana biltzen ari dira, Mikel. Biltzen ari dira erabat. Nahiko adirazgarria da. Goikaldetik hartutako irudi hau. Oriok 5 atzerapena, Tolosaldea 9-10 ematen du Donostiarrak baduela aukera eder bat gaur irabazteko, eta akaso Arraun lagunak izan daiteke atzo fuerte, oso fuerte izan genuen Arraun lagunak bukaeran, ea gaur. Beste segundo bat. Ontzi bat Donostiarraren alde. Denak lehenbiziko kalera, Donostiarra ongi bukatzen ikusten da, Eta ritmoa 37 paladan ongi eusten. Orio ematen du, bigarren luzean 7 metro falta, 6 segunduko atzerapena, urrutitxo banderan lehian sartzeko. Eta Donostiarrak gora, errenta gora, 4 segundo. Segundu bakarra zuen, Ziabogan, eta orain 4. Banderaren kertena eta trapu erdia, Mikel. Bai. Eskuan dauka, Donostiarrak. Alaxe dute. Hor dira, Donostiako bi Arraun elkarteak, nork esango luke hau, oaindala urte batzuk. Donostiako bi Arraun elkarte, Euskotren Ligako orezko txandan hemen Galizian lehen bitokitan. Ritmo berdinean, biak. Onki bukatzen ari den Donostiarra, Bueno, 260 metro. Bi patroiak makurtuta. Eta badatoz. Donostiarrak eskura du hemen garaipena. Ea ba. 37 erdi Donostiarra. Bai, eta Orio eta Tolosaldearen artean 3 segundu besterik ez, eta ematen du hori agian epaileak agindua emango diola. Begira, Donostiarra 0 kalera, baina Orio bere kaleti dator. Ez, biak kaletik kanpo. Bai. Biak kalez kanpo. Donostiarra estropadaren buruan,
Baina Tolosa bere kaletia dago. Orain garbi dago, ez dago arazorik orain. Epaia keinu egiten ari zaio Arraulagunaki. Momentuz, ontzi bat eta hau erabaki xamarra dago. Azken 200 metrotan, ontzi bateko errentarekin Donostiar aurretik. Orain biak doaz, kaletik kanpo. Arraulagunakin kalea laugarrena da, Orioren 3. Hor nordu lehentasuna. Baina Oriok eusten badu, orain hori esan dio, bakoitzari banderarekin abisu bat, baina zigorrik momentuz urdina ere ez du atera. Azerre orain Andrea Astudillo keinuak egiten epainari, eta bien bitartean Donostiarrak bandera lortuko du. Hemen da, Rufo Urtiz bereak prestatutako taldea. Hemen da aurretik Donostiarra, bai Donostiarra. Bigarren Arraulagunak, bai Arraun, eta orain txedator Orio, bai Orio. Tolosa aldea ere azken txampan, Tolosa, bai Tolosa aldea. Eta epailearekin hor badute tirabira, bai Arraulagunakek, Nadeta Agirre ere epaileari begira. Donostiarraren denbora 10:24, bigarren Arraulagunak 10:27, Oriok 10:31, eta Tolosaldeak 10:37. Gogoratu gero, Ibaikak 10:51koa markatu duela, lehen txanda irabazita eta zelkapeneko 5. tokian kokatuta. Epailearekin hitz egiten orain bai Nadeta Agirre, Erne keinuak egiten baita ere Andrea Astudillo. Biak kalez kanpo zeuden, orduan nordu kalearen gaineko lehentasun. Gainera, epaileak guk ikusi dugun zati horretan behintzat, astindu duen bandera txuria izan da, ez da urdinera pasa. Ez da zigor mehatxu garbirik izan. Bueno, Donostiarrarentzat bandera, 3. garaipena urtengo Euskotren Ligan, eta Liga garaipena kontuan hartzen baldin badugu, berriz ere Arraulagunakek 6 puntuko errenta Orioren aurretik. Bien artean dago burruka hori, gero urrutiago dago Donostiarra, 75 punturekin, eta Tolosaldea izango genuke jarraian 60 punturekin. Ez zait iruditzen bestelako goraberarik eta erabakirik izango denik, Ibon? Ez niri ere ez. Niri iruditzen zaidana oroar epaileak aurrea ez diotela hartzen egoera. Hori da, uste hobetu beharrekotan hori jarriko nuke. Bueno, ematen du baretu direla bitin baturak, eta Donostiarraren garaipena ez du inortxok ere zalantzan eta kolokan jarriko. Donostiarra ongi nagusitu da, lehen luzean erditik aurrera edo erditik aurrera. Ziaboga segundu bateko abantailarekin egin, eta etorri gero oso ongi etorri. Oso ongi, eta asko gustatu zen niri arraunketa. Ongi bukatuz, presari gabe, segidan, 37 paladan ere ubera ondroso pasaz, asko gustatu zait gaur Donostiarrak atera duen. Eta beste behingoz bai ikusten dugu koska, horrezko txandan ari direnak goiti daude, bai, eta orain zailkapenak ere azaltzen digu hau, ez? Tolosalde Araugarren 10:26 eta 15 segundo daude hor Ibaikaren aurretik, bi luzetara egindako estropada batean bada tartea. Bai, eta eguraldiak aparteko gora berarik izan gabe. Oso fidagarria iruditzen zait referentzia hau, bitxanden artekoa. Bueno, Donostiarrak garaipen baliotsua, 3. esan bezala denboraldi honetan ligari dagokionez, eta patroien zelkapenean Natalia Tubio gaur 8, Galiziarra bera, Ibaikako patroia, Miren Garmendiak 7, Kaboko Kalori 6 eman dizkiote, eta Euskal Irrati Telebistaren sariaren lehian, Miren Garmendiak orain 3 puntuko errenta Nerea Perezen aurretik, eta hain zuzen badoaz berdeak sari horren bila. Hau da zelkapen nagusia, Arraulagunakek 6 puntu eder hori, 2 estropada falta dira, hain zuzen Zarautzen jokatuko diren estropadak. Zarauzko Ikurriñak emango dio errematea Euskotren Ligari datorren denboraldian. Gaurko karailea Donostiarra eta bestia Mikel niretzat nabarmen
Arraunlagunak. Ligari begira, beste puntu bat, atera dio Orio, beraz, Arraunlagunak Galiziatik etorri adina etorriko da, diferentzia berdinarekin, 2 estropada gutxiago falta direla. Bigarren postua nahikoa litzatekela esatea ere, ez da realitatea, egun batean 3. izatearekin, nahiko. Hor banderaren leian izango ditugu, dudarik gabe. Bandera preziatuena, Bai. Hor tana joango dira, zorrotz, baina zailkapen nagusiari begira esan daiteke, tartea nahiko handia eta egokia duela Etxaberen taldeak, Donostia Arraunlagunak elkarteak. Eta Euskal Irrati Telebistaren elastikoarekin Miren Garmendia, Hondarribiaren txopan, konfiantzarekin eta posik ari den patroia. Hori transmititzen du, Bai. Alaia da gainera, eta oso positiboa bere mezuetan, eta gero bestetik Maixuare ona, alde batetik, entrenatzailearen agindua jakina, baina bestetik Joseba Amunarrizekin ere albistegitarako indako reportaian azaldu ziguten, hartu eman ona. Neu beratu nintzen, Mikel, ni neugoan nintzen Hondarribiara egun hartan, eta enuen pentsatzen, horrelako harremanik zutenik, alegia, estropada bakoitza nola hitz egiten duten, eta bar, bueno, beste alde batera oso logikoa. Noski. Biak klubuko bitreneru gorenen ordezkari eta patroi, nola izaten da, jakintza elkarbanatze hori denentzat aberazgarria da. Bai, dudarik gabe. Hori ez litzateke albiste izan behar. Bai. Mikel, eta Zarauzko estropada ipatu dugu, eta horrek esan nahi du urtea badoak igula, Bai, ziztu bizian. Bai, konturatzerako, abuztuaren erdialdea pasata. Bai, gainera Euskal Herrian txapelketak ekainean jokatu zirenez, asteburu bat, gero beste bat, eta astean zehar hori kirolariek, teknikariek eta klubetako arduradunek guztiek eskertuko dute, nolabait hori. Gero orain ikusi beharko da, etorkizunari begira txapelketekin zer gertatzen den. Aurten azkenean, bai, Euskal Herrikoak aurreratu dira, baina Espainia mailakoak ez, eta erdibidean geratu da egutegiaren nolabait birplanteamentu hori, eta bide batez esan daiteke seguruenik etorkizunerako aztertu beharko dela ondo, batelekin da trainirilekin, zer egin behar den. Zeren aurten trainila denboraldiarekin gertatutakoa ez da itxurosoa. Ez da bat ere serioa izan. Ez. Eta bestetik, trainiruen Espainiko txapelketari dagokionez, esango nuke, aurten Euskal ordezkaririk etorri gabe, inork ez duela faltzan bota. Nolabait lehen esaten genuen prestigio handikoa, Euskal klubek beraiek ematen ziotela eta aintzatezen ziotela horrelako balioa handi bat, iruditzen zait, kako txartean, eriotza natural baten antzeko zerbait izan da, alegia, inor etorri ez da ezertxo ere gertatu. Bueno, orantxe, lideraren elastikoarekin Andrea Astudillo eta bere taldekide guztiak, besoak altxa eta txalotzen ari dira patroia, eta orain berriz ere ontzira doa, bere entrenatzailea eta klubeko laguntzaileak hortxe dira, eta Donostiarren txanda izango da jarraian. Donostiarrak irabazi baitu Rianxeira banderaren 4. edizio hau. Horda, Astudillo, eta oso bideratuta du aurtengo liga Donostia Arraunlagunak. Irabazi zuen 2021 urtean, eta hau irabazten baldin badute, haientzat palmareserako bigarrena izango litzateke. Orduan gainera Mikel irabazi zuen, baina puntutan berdinduta. Hori da. Hori horekin, eta garaipen kopuru handiagoa zuelako, horrek eman zion liga, horten iruditzen zait, koska handiagoa izango dela. Iruditzen zait? Orantxe, Donostiarrak badoaz, agintarien ontzira eta Nerea Perezek jasoko du bandera. Galizian, Boiroko udalean eta Kauda Kruzeko kaian hemen lortutakoa. Arousa itxasadarrean. Klubaren vitrinetan hor gordetzeko lehia gustagarria. Hirugarrena, aurten aipatu dugu lehen. Bai.
eta donostiarrak une gogorrak pasa ditu, aurten batez ere iruditan ikusten dugun patroiak eta arrezkero irabazten duen bigarren bandera. Halaxe da. Orioko estropadan gogoratu deskalifikatuak izan zirela. Patroiak gutxieneko pisua emateko behar zituen kilotxoiek lasta, ez zutelako, epaileak eskatu eta haiek estropada aurretik ez zutelako ontzian sartuta. Eta ez dute ahaztuko, baina iruditzen zait orrialde ura Mikel pasa duela. Bai, pasa du, dudarik gabe. Horda Nerea Perez eta bere arraunlari guztiak, posik, hauek bidaia alaia izango dute. Bai, Euskal Herrira. Konturatzerako hauek Castro gainean izango dira. Bai. Gainea Andra Mari eguna izanik aste artean ez du ematen bueltakoan autopilak eta aldirik izango denik, ez? Antxe izaten dira, Bandera astintzen posik. Gaurko 14koan, Mikel, agorretik, Maider Zumeta, Itxaso Euskudun, Laura Alonso, Eino Larreñaga, Maialen Alkorta, Ondiz Lekubarri, eta Brankalegi lanetan Alaitz Olarte. Estri horretik, Olatz López, Ane Diaz, Angela Castro, Uxue Alberdi, Irene Iguain, eta Naroa Garamendi. Horixa malau. Berriz ere bandera astintzen. Gehaltza, Rian Xeiraren sustraia den lantegiko arduradun batek, Margarita Hermok eman dio bandera, eta hori ere azpimarratu behar da. Olako babesle bat Galizian arraun elkarte baten inguruan urtea joan da urtea etorri, ez da txantxetakoa. Eta arraunak gora, sorionak Donostia taldeari, Donostiara kai arriba, Donostiarra taldeari, arraunak goian, zaleak agurtu, eta gu iragarkietara goaz. Jarraian gizonezkoen estropada izango dugu, Euskola Beligari dagokiona, Boiroko 33. bandera. Berehala gatoz.